Aitzaki ederrean gaude, Idarteko ikaslegoa hartu eta elkartzeko, diseinu metodologietan nolabait trebatzeko. Zaizke ematen Idarte badijoa bere estrategia plana berritzea, eta orduan gure ikaslegoa eta irakaslegoa badabil nolabait hausnartzen zen nolako Idarten amesten duten. Diseinu metodologietan trebatzen dabiltza, design thinking metodologia praktikan jartzen gabiltzalako, aprobetxatu dugu laugarren maila eta lehenengo mailako ikasleak nolabait hartu eta elkartzea, eta beraien artean, nolabait ariketa txiki eta interesgarri honetan murgiltzea. Eta nire ustez esperientzia oso positiboa izaten nahi da, orain arte, nire ikuspuntutik gutxienez. Ikusiko dugu ikasleek zer dioten. Está siendo bastante colaborativo. Me parece como muy interesante el trabajo en núcleo y luego como que abarque a todo el grupo genérico. Me parece interesante también que recojan cada detalle porque al final las conclusiones se pueden quedar cosas por el camino, pero que todo el proceso de trabajo se valore. Kriston guztiagana, beste 3 pertsonakin, eurak barne bizinorat ikasten, azken nahiku ez dugu gauza bantzea guk emoten, baina interesanti izan da euran ikuspuntu, adibidez, logo etxerakun ero euran ikuspuntu zean hartzen aldatu eta hoxe euskat, bi karrerak nazta eta idea konpartiu, abertzgarri izan dago harreman barrizak etxoko. Orain hasi gara gehiago definitzen nola egingo dugun eta zein prozesu erabiliko dugun, eta hori jarraituko dugu lanean. Zikloko ikasleak eta graduen arteko ikasleak gehiago erlazionatzea eta harremana handitzea, eta ez bakarrik momentu ludiko baten, baizik eta adibidez proiektuak egiterakoan kolaborazioak egitea eta dena. La dinámica de hoy ha sido estupenda. Hemos desarrollado y hemos creado una muy buena disciplina, muy cooperativa. He aprendido mogollón del diseño gráfico, ya que son de cuarto, la técnica está mucho más desarrollada y nos está saliendo un proyecto muy chulo. Aprobetxatu nahi dut ematea zuen momentu hau, ikaslegoa zoriontzeko, baita ere irakaslegoa. Zaizke ematen prozesu hau egia esan oso politia izaten nahi da. Ikusten dezuenez, hementxe ikasleak ditugu elkarlanean, disiplina anitzetakoak dira. Berez, ordutegi zehatz bat eman diegu eta luzatu behar izan dugu, ikusita zenolako langiro politian murgilduta dauden. Orduan, hori, oso harro, daukagun irakaslego eta ikaslegotaz, beraien prozesuan txertatzeko mailaz, beraien ilusioaz eta motivazioaz harro. Hori, besterik ez.